Txabolalde? Txabolalde, bai. Hori dau Perretxiko Zabalean, eskerretara. Perretxiko Zabalean dugu. Dau Upomendi inguruan. Bai. Perretxiko Zabalean. Perretxiko Zabalean eskerretan horre bat esan sortea egiten zirean lehenago, idea bateko eta hori, egiten sorteo bat egiten eta... Zelan izetan zan hori, aber, esplikaizu hori ondo iran asunto hori? Ba, hemen udaletzean, hemen ez, hor bestean, sarrean. Hor parketxa da bale. Hor ez da, domeka hoxean, ba, osea, anuntzio egiten duen, Domeka hoxean egiten zen sorteo bat. Eta orduan etorten ziren, ba, interesauetana, baserritarrak danak etorten ziren, eta gero urtetauen, ba, bueno, a ber, lehen esan duen, a ber, Txabolalde, a ber, nok hartzean dauen, haren pagau itezan, gauz egitzi, haren pagau itezan. Orduan, hori nahu, apunta dituzan. Normalean errespeta itezan urte guztietan, bakotxak hartut esan kasi bardinak,